egin dute batak eta besteak, ederra bai ez da Iñaki, badakizu ganera zer dan hori? Arrotzen hau pila bat, aurtengo, bereziki aurtengo zelan eta Edurne txiki, gurasoak laguna ditu dalako, eta badirelako pizkat ni izan naizena. Txikitatik egotea, kuadrillarekin egotea, bizitzen jaia blusa eta neska kuadrilla baten barrutik, eta pizkat ikustea hori badagoela kantera, ez? Arrobia badaukagula, oso pozik jartzen hau, eta uste dut, badaukagula zer egin eta badaukagula oinordeko ederrak. Gero beti errebindikatzen dugu, Zeledonek zer esanik ez, jaien garrantzia, hiria egiten, herria egiten, alkar ezagutzen gara, adin ezberdinetako jendeak bat egiten dugu, eta gainera gironean, danok apurtxue lagun egiten gara, egun hauetan, hori oso garrantzitsua da. Eta igual blusa kuadri daukaten gauza polit bat da hori, ez? Berdintzen gaituela jantzi honek, ez? Eta uste dut, komunitatea sortzeko, asko komentatu da eta hitz egin nuen Iñigo Etesek bere pregoian esan zuen, eta nire elkarrizketa ezberdinetan esan dut, dei bat egiten elkarzaintza horretara, komunitate horretan bat egitea, eta uste dut behar dela hori, behar dugula, eta jaiak dira sekulako momentuak, elkartzeko batekin bestearekin berdintzeko ere gure azalaren kolorea, gure dana, gure jatorria inkluso, baina Gasteizarra gara, berdin da, Zeledonen aterkiaren azpian guztia sartzen gara. Iñaki gaztetxu bat ikusiko dugu, Zeledon txiki izan zinen bai. Hau dator ja, odolien. Bai. Amaren sabelean nengoela, saltxan nengoen, bai. Ikusten gabiltz, urte hori zeu txikia zinenean, aur ikusten gabiltz, eta okerrezpan hau 2004 urtea. Bai, baina justo hasi nintzen Zeledon izaten, justo 20 urte beranduago, 29 urtekin, Garazirekin oraindik harremana daukat, eta kriston neska da. Eta, badauka nire emozionatzen nagoenek, goratzen duzu hori oso handituta, txikitako oroitzapen horiek handitzen dituzula, eta, oso polita izan zen momentu hori. Plaza Berritik Andre Maria Zuriaren plazara ekarrita, eta gueneko Zeledon eta Edurne txikiren jarduna bai, espazioak ere garrantzia dauka eta ematen dio bestelako nagusitasun eta garrantzi bat, ezta? Zorian ez daukagu plaza eder bat, hemen, betetzen dugula Gasteiztarrok abuztuaren lauean, baina baita gaur ere. Eta esango nuke, kaleak hartzearen kontzeptu hori oso importantea dela, ez? Gazteizek daukan gauzarik politen jaietan, da kalean dela. Eta hau hitz egin dugu askotan, kale batetik bestera zoazela eta beti zeo zer dago. Txaranga bat, kontzertu bat bestea, no seke. Eta, horrela bizitzeak, kaleak hartzeko dei horri egitea, nire ustez bada zeo zer, garrantzitsua eta horrelako plazak betetzea, zeo zer beharrezkoa bai. Iñakik ere jaso Zeledon, ze plazer dan, beti? Zu ikustia, zurekin egotik, badakizu ukitu egin behar garela. Zeledon ukitzeak, hori daukata, orain danak zeu ukitu nahi zaituzte. Gaur egun esaten dutena aura hori, ez? Badaukala. Eta ematen du sortea, eta, ligatzeko irabe bai. Eso zer esaten dut horrelakoa. Zer esaten da? De ilusiones también se vive esaten da, Ze moduz amaituko dituzu, jaiak, nola datoz azken egunak? Oso gotxu, gaur ere tartetxo bat hartuko dut lagunekin batzeko kuadriarekin batzeko. Ere gustora lauean bai egoten gara, baina gero jaietan, hartaderatzen dira tartetxoak egiteko parrandatxoak, egoteko momentu batzuk lagunekin, familiarekin bestea. Eta gaur izango da egun hori, orduan, gozatzeko gogoekin. Gure aldetik, eskerrik asko beti egiten diguzun tartetxoengatik eta beti, edabideok, errespetu eta maitasun askorekin hartzen gaituzu eta eskertzen dugu geupe. Eskerrik asko Iñaki. Eskerrik asko. Bortxe, zuzeneko irudiak Iñakik ere jaso Zeledon agurtuko dugu, zereginak Zeledonentzat esan du berak, oso unkigarria izaten ari dela, martxoaren 3ko omenaldietan ere parte hartu du, eta esan digu Negarzotinka ere amaitu duela, eta Gasteiztarren maitasun hori jasota zerresanik ez. Hurbiltzen goaz, 15 minutu, 12etarako, eta plaza bebadoa gitxika itxura hartzen, eta hau laizter umez beteko zaigu Zeledon txiki eta Edurneren jaitxiera ikusteko. Iñigo eta Jonerekin gaude, eurak dantzariak dira, Algara dantza taldeko kideak, ze moduz? Kaixo, eguno, oso ondo, hemen gaude, Indartsu egon behar,
dantza egiteko. Bai, bueno, eta aurre egiteko jaiei. Bai, bueno, guk egin genuen dantza bostean, vale, omenalde ikurriñaren omenaldian, hor plaza berrian, eta gero bihar bai soka dantzan dantzatuko dugu. Inigo ezinbestekoa izaten da, hilaren bosteko zuen jarduna, Bai, guretzako egun hori oso garrantzitsua, eta beti dago horre gutegian markauta bai. Urte hurrenez, Jone gainera, dantza taldea? 25 urte. Luze, azkar esaten da, baina 25 asko dira, eta polita izan da urtea. 25. urte urna, mende laur den, hala ere, esan dezakegu, dantza talde gaztea dela. Dantza taldeak badaude, adin bikoitza ere badutenak. Bazegoen Gasteizen dantza talde bat sortzeko behar hori, orain 25 urte... Bueno, gu beste, ni behintzat, ni naiz nagusiagoa, eta ni beste dantza batetik etorri nintzen, eta orduan nire modu edo nire lan moduan nahi genuen egin, eta horregatik hasi zen Alga dantza taldean. Helburua zein izan zen, Inigo? Sorrera horretan? Helburua da betikoa, dantzaz gozatzea, gure folklorea mantentzea, gure euskera zabaltzea, eta hori leku guztietan gu daukagun folklorea ikustea. Jon, ikusten ari gara, zuen jardunak ikusten ari gara, talde txikitsu bet hasita, Inigo eta Jone, eta gaur egun zenbait jendek osatzen du dantza taldea? Bai, oraintxe bertan 100 piko dantzari ongo gara, ia 20 edo horrelako dantzariak, eta arrebia daukagu, jende txikia datora atzetik, gogoa handiekin, eta gure helburua, zuk esan duzun bezala, jarraitzea gure tradizioekin, gure folklorekin, eta aurrera jotzea. Dantzak egiten neska, mutil esaten gabiltz, eta apurtxu bat tradizio bat itikirak ebe bai, Jone, baina basabiltzate koreografia berriak egiten. Bai, beti gure sustraiak edo zeintzuk diren ahaztu gabe, eta euskal dantzetan oinarrituta edo, baina garai berrietara ohitzen saiatzen gara, eta koreografia berriak eta sortzen. Eta horri biltzen gara, bi gauza horiek, garaikidetasuna eta gure sustraiak edo batzen. Zeintzuk izaten dira dantza taldearentzat egun honenak? Esango nuke abuztuaren 5 ikurriñaren omenaldia, denok daukagula egutegian oso ondo markatuta, eta hunkigarria izaten da, oso polita gure herriko jaietan, plaza bete eta denen aurrean dantza egitea. Guk oholtzaneko dantza taldea ez, baina taldea osatzen dugunok badakigu, ze garrantzitsua izaten den da, ze irudi ederrak ikusten dizkigun egunak, oholtzan saioan ikusteko aukera egoten dalako beti, hemen Gasteizen hilaren 5ean egiten duzuen jarduna, eta egia esan gozatu egiten dugu, gero San Prudentzioetan, Santiagoetan, badago egitarau bat urte osokuen. Zuk esan duzu moduan horintze bertan, San Prudentzioen erretreta 4-5 alditan ere bai egin dugu parte, eta egun hori ere bai oso polita da, zen Arabar jai ospetsua da, eta oso polita da, Jonek esan duen bezala, gure jende aurrean, gure familia aurrean dantza egitea, eta guk dakigun gauzak horregitea. Jone gero badabe bai, eta purtsu bete esan duzue, euskararentzat leku bat be bai, dantza taldea, eta edo zeinentzat zabalik dago, eta hurbiltzen danak topatzen du euskal kulturarekiko lotura hori dantza taldean. Hori lortzen saiatzen gara, eta dantzaren bitartez eta euskara mundu guztiari hurbiltzen saiatzen gara. Nola antolatzen zarete, eta zenbat aldiz batzen zarete, familia txiki bat izaten dalako, dantza taldeetan ibili garenok badakigu zer dan hori. Zu dantzaria izan zara bai, dantzaria izan da, 25 urtetan. Orduan badakizu zela nari gara hitz egiten oso ondo. Badakigu zeri buruz ari gara, nau familia da, bidaiatu bat ere egiten dugu. Hori da politena, eta guk esan dugun bezala, Algara familia handi bat da, nik hasi nintzenean eskondu gabe nintzen, Algaran eskondu naiz, Algaran izan naiz aita, eta ni atzetik hori jende pila bat ere bai egin du, eta hori da politena. Hasi nintzen txikitatik dantzatzen, gero nire taldea sortu nuen Algaran beste jendearekin, eta hori orain bertan oso polita da, ni dantzatzen dut, eta nire semalak ere nirekin dantzatzen dute ja. Jone, hori garrantzitsua izango dalako, aurrak ere badaude taldean, aria ez etetea eta robia egitea, gaur umeen eguna, hemen Gasteizko Andre Maria Zuriaren jaietan, ze garrantzitsua umeak ekartzea gure kulturara, jaira, zer garen erakutsi umetatik, eta ondo pasatu gainera. Hori da, bai. Ni gainera zorta izan dut eta Algaran begirale moduan egon naiz urte desente, eta hori adibidez nirekin nire talde berdinean nik irakatsitako ikasleekin batera dantzatzen dut, eta hori ere oso polita da. Ikustea nola txikitatik nagusitzen joan diren, eta zure zatitxo bat beraien gan dagoen, eta orain
nirekin batera antzatzeko aukera dukaten eta hori oso polita da. Bueno, gaurko eguna, biharkoa, eta etzi jaiak amaituko dira. Etzi, ni adinarekin ja ezin dut gehiago, sentitzen dut, baina ni ja, nago ja, adin batekin ja, behatzin ja ezin dut gehiago ja. Nola datoz jaiak azken egun hauetan, eta nolakoak izan dira orain arte, sekulako giro ona egoten dalako Andra Maria Zuriaren jaietan Gasteizen? Ni egia esan da, bueno, nik orain ja beste leku batean nago, orain ere seme alaba ja ematen dute guztia, nik hori ja egin dut, eta nik orain goizetan jaietan nabil hori padriakin edo jendearekin, azten zara alde zarretik, edo gauzuekin, biharro gauzoko dantza, bostean ere egin genuen ekitaldia, gero bazkaria. Nik orain bizitzen ditut jaiak goizetan, eta joan eta hauek egiten dute gauetan, orduan ja algaran daukagu goizetan eta gauetan guztietan. Badaukazue errepresentazioa ordu guztietan. Hori da. Euki behar den moduan. Jone, nola amaituko dira jaiak? Bueno, jaien aurretik gitaraua ondo begiratu eta krokisa dena ondo egin daukagu. Orain ona, gero ara, orain hau ikusi gero bestea, orduan gauzaz beteta, baina gogotsu. Zorionak, Mila esker. egiten duzuen lanagatik. Zorionak, dantza talde bat dauen lekuen, beti jaia dagoelako, gure kultura dagoelako, eta beste 25, beste 50, beste egun urte gogoa badago, aurrera jarraitzeko. Hori beti. Balgara dantza taldea, mila esker. Zuei. Inigo eta Jone, hurbiltzearren plazer bazuekin hitz egitea. Eskerrik asko zuei. Aurrera goaz, eta beste gonbidatu batzuk ere baditugu, besteak beste, Josu Pedruzarekin egingo dugu kontaketa, Gasteizko komunikatzailearekin, eta bera besteak beste, buru handien taldean ibili da, baina erraldoiak eta buru handiak oso ondo ezagutzen dituen beste gonbidatu bat ere badaukagu, Daniel Marijuan, Dani zen moduz. Zelan ederra. Bai, oso polita da. Eta ezberdina, adibidez, sartuta zaudenean jaien inguruan edo jaien erlazio daukan ikuskizun bateki, barrutik ikustea oso polita da. Badago atal bat, kanpotik ikusten duzula, normalean txikia zarenean, eta horrean nagusitzen zarenean eta barruan sartzen zarenean oso polita, ezberdina. Ikusi dugu, plazako irudi horiek, kartak nola ez, Gasteizen, eta Fournier eta museoa, eta... Bakarrak munduan. Bakarrak munduan? Erraldoiak bai, Erraldoiak bai, hori da, bai. Gure erraldoiak hemen daude bakarrik. Zein eramaten zu? Urrezko erreganik. Urrezko erregea oso? Lehena, justo. Urrezko erregea beratzena izango da, gainera? Bai. Denon artean ez, baina jaietan behintzat bai. Josu Pedruz oso moduz. Egunon. Josu komunikatzailean erekin egoten gara. Hanek badauka motibo ederra gaur hemen ez egoteko. Bai. Ez dugu zango bere baimen barik, baina motibo oso ona da. Zer polita da. Bai, arrazoi ona badaukagu. Eta Josu zeurekin egongo gara, ze moduz, Gasteizko jaiak? Oso ondo, egun guzitan abilemendi, kuadrillakin, pertsona, maite dituan pertsona hainbatekin eta oso pozik aurten kagai osoak biziko ditualako, orduan, gainera gaur emozionatuta, Danielekin nagoelako baitare, ni buru handi eta erraldoien konpartxan ibiliatakoa naiz, nire garaian zalduna zaldia, ez dakiz zer nintzen, bai, espata, eta gero oso bitxia eta oso polita da, ni Daniel... Ikusten ari gara erregeak zoragarriak. Bai. Eta Daniel txikia zenen, ni bertan nien bienean, Daniel txikia zen, eta kanpotik zetorren bere buru handi propioarekin. Orduan oso polita izan da berarekin gaur egotea berriro. Bai, sorpresa izan da. Justo musikatxan elkartu gara eta esan dugu, egongo gara elkarrekin gaur berriro. Bai. Zarete adibide, Gasteiz hiria dalako, baina ze hiri herridan? Bai. Ezagutzen zarete honelako taldeetan zabiltzatenak, gehiago, harremana, zeuen artien handia dalako. Baina geube urte batzuk etortzen eta ze ondo mugitzen garan, ze herri giroa dagoen, ze hiri ederra dan jaietarako be bai. Nik uste hori, mentalitate hori edo hemen Gasteizen badakagula eta gero adibidez hori erraldoiekin azkenean udalaren parte dira, baina guretzat herritarrenak direla sentitzen dugu eta horregaitik egiten dugu lan eroso, gogotsu eta egiten dugun lana konpartsaren partez herriarentzat da. Ikusten egon gara, zeuen erraldoiak gordetzen diren leku horretan egoteko aukera izan genuen, guk urteren baten hor reportairen bat egiten, eta oso gustera egon ginen, gero gordeta daudelako, baina uda bada eurak ataratzeko momentua. Zein izaten da egiteraua, Dani, eta jaietan esate baterako, zein izaten da zuen zeregina? Normalean orain, hasten gara aprila aldera entzaiatzen. Mugitu behar ditugu musikatxatik pabelloi batera, ez direlako sartzen horretaz daukagulako lekurik,
Eta gero justo uztailaren azkenenko astean bueltatzen ditugu musikatxera, eta lauan ja justo 6:30 txupinazo eta gero ateratzen gara. Hori da egun bakarra arratsaldez ateratzen garena, eta gero egun guztietan goizetan, 11 edo 12. Gutxi gora bera ordu biak arte edo halako zer. Urte zarra ere oso ondo agurtzen duzu, Urte zarra, bai. Abenduaren 31 ja tradizio bihurtu dago, Bai, hori izan zen sorpresa, urte batean proposatu zuten, atera ginen kalera, egin zuen eguraldi oso ona, egon zen jende pila bat, eta hori asko gustatu zitzaion jendeari, eta hala gelditu da. Ze ikusgarriak diren erraldoiak? Bueno, pisu asko beroarekin eta gogorra izango da, Kilo pisatzen dute. Normalean erraldoiak pisatzen dute, 30, 40, gureak, zorieneaz edo txarrarako, 60 kilo, osea. Bueno, entrenatzen dugu eta... Dantza egiten, indartxuz daudete, gimnasioa da. Gimnasioa, hori, guretzat udako gimnasioa erraldoiak dira, osea, que... Ederrena ze izango da, Dani, ikusten danien umiek hau ez zabali geratzen dienien, umiek bakarrik ez, nik neuka aitortuko dut erraldoiekin gozatu egiten dudala eta hau zabali geratzen garala danok. Zer da ederrena? Neri gehiagin gustatzen zaiana da, barruan zaudenean eta, karo, guk dakagu alako jal bat hortik ikusten dugula, ez? Eta, karo, jendeak, nik ikusten dut jendea noruntz begiratzen duen, eta askotan ikusten duzu umeak eta begiratzen dutela erraldoiaren buruari, baina badaude batzuk oso kuriosak direnak eta zure begitara begiratzen dizute. Eta batzutan hori keinuren bat egiten diozu eta barrezkazten dira eta hori oso polita da. Hori niri asko gustatzen zait, kuriosa da. Buru handiena beste lan bat dalako. Bai. Honi gustora egingo nuke tarteka, bai, buru handien lana, erraldoiena gogorra. Divertigarria oso, osea, pasada bat hor. Hori beste gimnasio mota bat da, baina bueno, bai, beroa pasatzen duzu, azkenean goiz osoa da kasulako burua jarrita edo. Baina bueno, hori interakzioa eta jendearekin handiagoa da, orduan desberdina. Tradizio handiko taldea bai zenbat urte, zuen taldeak? 109 aurten. 109 urte, aurten. Sortu zenetik, bai. Indartxu aurrera egiteko? Bai, beste 1 urte, da beste 1000 edo kantera badago, lehen egon garela komentatzen, orain ja geroz eta ume gehiago etortzen dira gure atzean eta ekartzen duzte haien buruan biak haien erraldoi txikiak eta ikusten da kantera dagoela, osea. Dani, plazer bat zurekin egotea. Agurtu egin behar zaitugu minutu pare baten amabiak dira eta korrikazoa zelako errege hartzen. Erraldoi barik ezin delako, hemen jairik egin. Eskerrik asko etortziarren, eskerrik asko tarte hau hartziarren, eta segi lanien beti da plazerra zuek ikustea da. Eskerrik asko, Daniel, bautxe, buru handiak, erraldoiak, Josu, ezinbestekoak, kultur taldeak Gasteizen be bai. Ezinbestekoak eta gainera txikientzat oso interesgarriak direnak, benetan beste gunean gainera lagun batzuk aurkitu nintzen, debagoienatik zetorren eta beraien helburua zen beraiekin egotea, ez? Buru handiekin, erraldoiekin oso polita da txikientzat, batzuei ere izutzen die, baina, bueno, hor da bitz. Zelan gogoratzen dituzu jaiak umetan? Ni jaiak umetan oso goxo eta gainera aurten emozionalki oso potenta izaten ari da, oso goxo oroitzen dualako, ni txikitatik bluesaten eskatalde batean sartutan hau, nire aita bertakoa zelako, orduan nietzat jaietan egotea da emozioekin konektatzea, berriz ere txikia zinen momentu horiekin bat egin, eta gaurko egun bat bezala txikietan ere, dizdira hori ikusi, gaurko txikien begiradan dizdira berezia dago. Herriarekin konektatu be bai. Bai, Jesus Pietoren hitzetan, Gasteizko jaiak ez dira opera, kalea dira, herria da, eta horrek dauka Gasteiz horrelakoa da, Gasteiz hiria da, baina herri izaera dauka, eta jaietan, Iñakik esan duen bezala, jaietan ikusi aiteke zenbat txoko, 400 txoko, 400 ekitaldi baino gehiago, 23 txoko ezberdinetan irian zehar, non nahi, txikiekin, helduekin. Bertakoentzat, datozenentzat, zabalik dagoen, gauza bat da jaiena, eta ze garrantzitsua da danantzat, bertaratu direnak bebai bizitzen esate baterako, jaia bizi eta ja hasten zara usaintzen zer dan hau eta zer aurkituko duzun, ezta? Bai, gainera txikientzat eskaintzaren 75% euskaraz soilik da, orduan, herria egiten dugu, euskara egiten dugu eta bai, edonola eta edonora zoazela. Txupina ikusten ari gara? Badator. 12 dira, tita baten iritsi gara, eguer dira. Bortxes Ledonen musikarekin jaitxiera ikusiko dugu, badatoz
San Miguel Elizako kanpandorre zoragarri horretatik, Zeledon Txiki eta Edurne. Musika ederra, Entzun eta... Bai. Oiaipurria jartzen zaigu, Zeledonen kale jira, ederra, polita, gainera urte desente ditu, bere garaian partiturak saldu izan ziren gargantua lortu alizateko, hor badago historia ere txikitzo dentzat egina dagoena, eta bueno, guretzat gazetarrontzat musika hau berezia da, eta bueno, oso pozik gaude hemen txikitxo hauek ikusten, hemen kantera dago eta oso polita ikustea. Bueno, esan dugu plaza berrian egiten zen ekitaldi bat azken urteetan, Andre Maria Zuriaren plazara ekarrita, horrek ere, bestelako protagonismo bat ematen die umeei, zeuek ere berdin-berdinak zarete? Bai, 2018an pasa zen, segurtasun kontuengatik izan zen, eta benetan zut merezi duela hemen izatea. Txikiei bere lekua emateko Gasteizko jaietan txikiek egun berezia izatea oso polita da, ez dakit beste jai batzuen, ez dut aurten Iruñan. Iruñan lehenengo aldiz eginda txupinazoa, egumen txupinazoa eginda, eta oso, era handian eginda eta geratzeko, esan dute guztiek, honelako tradizioak geratzeko datozela. Oso polita da, eta oso polita Gasteiz inspiratu duen, ala ez duen inspiratu, baina oso polita da, eta, jarraitzen dugu horre jeitxiera ikusten. Zerutik datoz, hauek? Zerutik datoz Edurne eta Zeledon Txikiren panpinak, Edurne 160 zentimetroko altuera dauka, 225 zentimetro, 2 metro 25 zentimetro erutekoarekin, eta Zeledon Txiki pixkat altuagoa da, 1,75 zentimetrokoa, 2,40 erutekoa gehituta, eta 10 kiloko pisua bakoitza. Lehen 35 kilo ziren, gauzak hobetzen dira, materialak ere aldatzen joaten dira, eta bere garaian jai hauetan eloitzen ziren jantziak daramate, soinean, oso politak dira, gainera terkiak, eskuz egindakoak, eskuz margotakoak terkiak dira, panpin politak ditugu, eta gero ikusi ditugu, benetazkoak direnak. Hori da, aterkiak ere Miren Edurne Santariak eginda, artista gasteiztarra da bera, eta tirolin horrek, egunak aurretik jarrita egoten dana, 180 metro ditu, esandakoa, San Miguel Elizako dorretik postazkaleraino doana, asko da, Asko da, 4-6 minutu bitartean behar dute panpoño jeizteko, baina, denbora politaga ikusteko, gainera buru handiak, galdioak hor ditugu txikiekin interaktuatzen, gozatzen baita ere, eta hortik gero, benetazkoak agertzen direnean, 113 metrotako ibilbidea izango dute. Zuzenean ari gatzaizkizue Gasteiztik eta zuzeneko irudia hause, momentu honetan Zeledon Txiki eta Edurneren jaitxiera bizitzen ari gara, gaur umetxuentzat, gazteentzat dago eguna gordeta Gasteizko jaietan eta protagonismo osoa eurentzat. Honelako ume txikitsuek dantzen ikusten ditudanean, ze irudi ederra da. Ze polita, gaur goizean aurkitu naiz lagun batekin bere txikitxoarekin, 9 hilabeteko txikitxoarekin zijoana, eta ez dira ikusten zitzaion posik zegoen fin jantzita, hau txikientzata, baina gurasok ere asko gozatzen dute berain txikizuak gain posik ikustea. Eta gero esan dugu 80ko hamarkadan sortuta ideia, eta 83. urte horretan Zeledon Txiki agertuta, 84. urtetik aurrera ja panpin eta guzti, eta Edurne sartuta, neska txiki izana sasoi baten, Josu ze ederra izaten dan, ze urte gutxitan tradizio bihurtzen dau guztia umeentzat, eta berdintasunean datorren jai bat da. Eskerrak horrela dela, eta eskerrak Gasteizen ere garatzeko eta horri garrantzia emateko kapazitatea izan dugula eta badaukagula oraindik. 2002an sortzen da neska txiki,
pare bat hamarkada behar izan genituen, baina 2002an sortzen da blusa eta neska batzordeak ardura hartu zuenean, eta horrekin batera baita ere bere panpina. Eta hortik gero, pentsatzen zer egin behar genuen neska txiki deitu Zeledon berez izena da, neska txiki neska jarriko diogu, 2018an bai, izena berria jartzen diote neska txikiri, eta aukeraketa egin zen, eta Edurne aukeratu zen. Blanka eta Zurine beste izen batzuk ziren, baina 28arekin Edurne gaiendu zen. Iristen ari dira Postaz kalera, eta berehala ikusiko ditugu, Aizea eta Ekain, Aizea Lauzerika eta Ekain González, 12 urte batak eta besteak, Aizea bereziak kuadrillako neska, eta Ekain Los Desiguales kuadrillako blusa, eta unea ikusi behar dugu, zeunkigarri eurentzatu bai, Polita, oso polita izan behar da, Iñakik jazuk ere esaten zigun, aurtengo Zeledonek, ze izan behar da beraientzat, eta zenbat denbora gorde barrutu sekretua aur dauz, atzean hainbat eta hainbat gauza, eta gainera, kasu honetan, bi protagonistak, gure protagonistak, Los Desiguales eta bereziak kuadrilletakoak dira, txikitatik, zainetan daramate, eta beraientzat izan behar da kristono ogorea, gaurko eguna. Hortxe irudia! Upa! Argazkitxoa egin behar dute, noski, betiko argazki hori. Zeledon eta Edurne bat Postaz kaletik eta Andre Maria Zuriaren plaza zeharkatuko dute. Eta noski eurak ere, jaiko protagonista direla aldarrikatzen eta zederra, umeak jaira ekartea, festara ekartzea. Badatoz! 113 metroko ibilbidea izango dute. Polita da ikustea, Zeledon Iñakik ere jazu bera egiten duenean zenbat pertsona dauden, klaro, ezberdina da, helduak dira, baina polita da ikustea hemen Zeledon txiki eta Edurneren ibilbide hau oso lasaia dela. Eta hor txikitxoak daudela agurtzen, ikutzen bai, baina lasai. Lauan 50.000 pertsona izaten ditugu hemen Andre Marizuri plaza honetan, eta gaurkoan 20.000 pertsona inguru izango ditugu, ezberdina da, energiak ere. Jendetza da, Jendetza da. Josu, plaza ikaragarri handia da. Plaza hau bete behar da. Eta plaza hau bete behar da. Jendetza da, guardiko 12 minutu dira, umeak dira, eta iruditzen zait jendetza dela hemen biltzen dana be bai, Nik esango nuke gero eta indar gehiago daukala, Larroiko markadan hasi zen, dakigun bezala, baina hortik ona urte desente pasa dira, eta gaur egun Zeledon txiki eta Edurneren eguna oso potentea da Gasteizen. Guretzat ere blusa eta neska bezala, honetan parte hartzea oso garrantzitsua da, gainera generazio belaunaldi berriak datoz, beraz, hoiei ongietorria emateko, Gasteizko jaietara ongietorria emateko, egun oso aproposa da. Aizea Lauzerika eta Ekain González eta badatoz, balkoi honetara bebai, eta esaten gabiltz gaztientzat ze urte gutxitan tradizio bihurtzen dan berdintasunean emakumeak ere protagonista izatea jaietan, Irenek eta Mirenek ere kontatuko digute hori bereziak blusetan esken taldeko kideak zarete, hau bada pedigria, ezta? Bereziak taldea oso ezaguna Gasteizen bebai, ze moduz, neskak? Superondo. Neskak ze ikusgarritasun hartu duzuen azken urteetan bebai, da ze pozgarria da hori ikustea bebai? Azken urteetan asko areagotu da emakumeen presentzia, blusa eta nesken kuadrilletan, eta... Berdintasun taldeak asko ditu horretan. Eta zuentzat ja normaltzat hartzen duzu hau guztia bebai, esaten egon gara, gu gaztetan etortzen ginenean, Gasteizera parrandan eta ikusten ziren, blusak asko neskak ez horren beste, eta azken pare bat hamarkadatan, ez dugu esango irauli, baina zeman neska dagoen bebai, eta ze berdintasunarekin guztiok parte hartzen, ez gaude bakarrik txaloak emoten, neskak parte hartzen gaude jaian bebai,
Ze moduz, joan dira, jaiak? Superondo, nabaritzen da hotzetan, pixka bat. Zein izan da orain arteko tartarik onena? Niretzako bosta, 8 dantzatzea plaza berrian, eta gero kuadriarekin egotea. Niretzat ere bai, goiz-goizetikan kuadriarekin egon, eta egun osoa disfrutatu, eta lehenengo eguna denez beti berezia da. Gero, esaten zuen Iñakik be bai, ezta? Guztiok bardintzen gaitu, blusa eta neska moduan aritzea, eta hirian danok parte, eta honek badatoz, saltoka eta honek pozarren, baina bardintzen gaitu horrek be bai, ezta? Danok jaiko parte egiten gaitu. Hori da. Bai neskak, bai mutilak, bai umeak, danak. Hemen daude jaietaz gozatzen, bai. Urte dira ja. Bezkilara horiek igotzen, bere alabalkoian ikusiko ditugu Josu. Udaleko musika banda eta txistulari banda jotzen du Zeledonen kale jira hau, 1918an sortua ze polita, eta komentatzen genuen berdintasunaren inguruan hitz egiten baita, blusa eta nesken batzordearen berdintasun talde horretan, zuek egon zarete edo basaudete gaur egun? Ez gara partez. Baina ezagutzen duzue, protokolo propioa daukagu blusa eta neskek, 2015-etik berdintasun talde hori funtzionamenduan, 2018an protokoloa sortua, gero eta berdintasun gehiago, eta guri ere, gizon blusa bezala, atzera pauso bat emateko aukera. Bueno, gehitzeko aukera. Bai. Gehitzeko aukera. Bortxe, iritsita. Aiza Lauzidik eta Kain González euren hitzak entzungo ditugu. Alkatea eta kultura zinegotziarekin. Txaloak eurentzat. Venga, cariño, a por ello, Eres muy valiente. Empiezas. Gora Gasteiz! Gora Andramari Zuriren jaia! Gora Zeledon txiki! Gora Durne! Eguerdion! Gaur, abuztuaren 7an den egun honetan, gure egun handia dugu neska eta blusa txikiena. Txikien egun handia da hau, dantzatzeko, salto egiteko eta penumen pasatzeko egun handia. Gure nagusiei erakusteko blusok eta neskek etorkizunean handia dugula. Hoy, como el resto de los días, es un día para disfrutar, para gozar y para abrirnos el juego que nos merecemos. Hoy es el día de los chiquis y os invitamos a disfrutar este día con nosotros y a pasarlo en grande. Hala ere, ez ditugu ahaztu nahi, gaur hemen egon ezin diren ume guztiak. Jaietaz gozatu ezin duten ume guztiak eta urtean zehar zaitasunak dituztenak. Gurekin ondo pasatzen nahi ditugu. Porque este también debería ser su día. Porque todos los niños tenemos derecho a disfrutar de este día y del resto de los días del año. Horregaitik gure agurrik beroena eta gure diziorik hoberenak opa nahi diogu ume hori guztiei. Eta espero dugu hurren urtean plaza honetan ikustea. Y a los demás os deseamos un feliz día y que lo pasemos en grande. Y os invitamos a pasarlo con nosotros bailando y saltando. Eskerrik asko eta gozatu ezazue, egun handi hau. Gora Gasteiz! Gora Andramari Zuriren jaia! Zeledon, etxeredia egitu. Zeledon, balkoialero. Zeledon, etxe una casa nueva. Zeledon, con ventana y balcón. Bortxe gaineta izea, txikien eguna, saltoka, dantza eginez, oso ondo ospatuz pasatuko durela iragarriz, eta erakutsi nahi diete nagusiei ere umeak protagonismo osoa merezi dutela,
ezin, egon ezin diren umeak gogoan hartu be bai, tarteka, baten bate gaixorik egongo da, baten bate ospitaleren batetik geuri begira egongo da, animo guztioi datorren urtean esan bezala, hementxe guztiok batuko garalako, eta batez ere ondo pasateko gonbitea egin dute, kenduko zuten pisua gainetik, Josu, egin eta gero, urduritasuna jo guztiak. Oraindik programazioa garatzen zaie, arratsaldean bere kuadrillekin egin badute pasibilloa, gero aur jaia daukate baita ere, badago zer, baina bai garrantzitsuena ja egin da dau. Ematen du inbidia, ikusti gumiek horrela, egon garralako dantzan eta kantaten geue bai. Ze garrantzitsua esan duguna, umeak ekartzie eta jairo hurbiltzea. Zer egin behar du, ume batek etorkizunean, esate baterako bereziak kuadrillako kide izan nahi badu? Bi sinadura eskuratu behar ditu pertsona batentzako eta nahiko zaila izaten da ointxe bertan hori eskuratzea, baina azken finean hemen Gasteizen danok ezagutzen gara eta norbait egongo da sinatzeko prest. Zer izaten da kuadrilletako onena, kuadrille baten parte hartzearen onena? Galdera ona. Niretzako topatzea jende guztiarekin, azken finean Gasteiztik urtean zehar ez dituguna ikusten, eta niretzako hori. Ze hau da Erasmus txiki bat bezalakoa, eta asko gozatzen dugu danok batera. Urtero elkartzen zara eta 5 egunetan denbora guztian batera gaude, ez? Eta igual ikasturtean zehar ez dugu hainbeste elkar ikusten, baina egunetan topera bizi ditugu denok batera. Gero esaten dugu ze ikusgarritasun ematen diozuen, Gasteizi bertakoak zaretela erakutsita eta ze kirona dagoen, ze parranda ona dagoen Gasteizen, ze gertatzen da hiri honetan, Josu? Nik esango nuke, alpaltasun horretetik bai blusatan eskaik kriston giroa jartzen diogula, blusan eska talde bakoitza bere txaranga dauka eta bereak esate duten bezala familiak sortzen ditugu, ez? Dia 5 egun, pasioz beteriko 5 egun, nik uste dut zoriontasun hori eta pasio hori, kaleetan ere ikusi dezakegula. Folklorea eta kultura asko gozatzen dugu 5 egun hauetan bai. Iren eta Miren, gereatzen dana, nola beteko duzue? Nekatuta, baina gogotsu. Geratzen zaigun energia guztia gastatuz. Ze gertatzen da eta ze pasatzen da, ametik amaierara, zein da, orain hitzordu nagusia, gaurko eguna, biharkoa, azken eguna oso polita izaten da. Bai, 9an parranda nahiko txogoten da beti. Eta eskabidean joko du hemen Gasteizko txosnetan, orduan egongo da giroa. Bai, eta gaur adibidez plaza berrian argazki txiki edo deitzen den ekintza dago, eta animatu nahi ditugu ere Gasteizen dauden ume guztiak, jantzita doazenak, ara joan daitezke argazki batekin eta momentuan emango diete bere argazkia gaurko egunaren oroigarri moduan. Bihar ere lehiak eta gastronomikoa dago. Gure taldeak antolatzen duela eta komisioan dauden blusatan esken kuadrillak parte hartu dezakete eta hor lehiaketa dago ere bai. Orduan, oraindik badaude ekintza batzuk egiteke. Zuen kuadrilleko kide beste Gorka Ortiz de Urbina, Zeledon izandakoa bebai. Lekuko aldaketa Iñaki Kerjasuk hartuta, Zeledon ona, etorri dana bebai, Zer moduz bizi izan duzue? Lauan, bere jarduna, egin duena, esan duena bebai, arrogoteko moduan, ezta? Bai. Bortxe, Miren eta Irene eskerrik asko gurekin izatiarren eta oso ondo pasa. Eta eskerrik asko etortziarren esaten gabiltzena, ze ikusgarritasun, hemen jende guztiak ikusgarritasun hartun da, umeek, emakumeek izan behar da moduan, ezta? Blusaneska kuadriek hainbat eta hainbat ekintza egin dituzte ikusgarritasun horretan edo parte hartzeko edo gutxienez herritik eta herrirako aktibitate ezberdinak eskaintzeko. Haiek bereziak kuadria argazki txiki hori ezan dute, baina belakiak aurrentzako twisterra daukate, zintzarri aurrentzako jolasak, los bainaz kalejira eta animazioa prestatu dute gaurko egunerako. Ez da bakarrik gaurko egunean bizi daitekeen gauza bat, egun osoetan zehar txikientzat programazio oso zabala daukagu eta blusa eta neska kuadriak horren parte gara. Saiatuko gara, argazkiak ateratzeko momentu orain, Edurne eta Zeledon ikusten ditugu, hemen konpromesuak ere bete behar dira. Saiatuko gara Josu eta lagunduko diguzu horretan, eurekin hitz egiten eta nola bizi izan duten momentu hau jasotzen, eta mila esker Josu, gurekin egotiarren, berehala entzungo zaitu Zeledon txiki eta Edurnerekin, euren ganagoa zelako, hementxe balkoian geure ondoan daude, eta ia zer dioten eurek, eskerrik asko Josu. Eskerrik asko Jaski, mila esker. Eta zuzeneko irudia,
Andre Maria Zuriaren plazan, honetan 12:19 minutu direnean Gasteiztik datorrena, Aize Lauzirika eta Kain González izan dira Edurne eta Zeledon Txiki, eta esandakoa historia ere, luzea da, 80ko hamarkadan sortutako figura Zeledon Txikirena, 1983an Joseba Bedia Bluesak pentsatu zuen, Zeledon Txiki bezalako figura bat sortuta, aurrak ere bestelako era baten hurbiltzen ziren festara, eta bai lortu ere bai, 1984 urtean sortu zen lehen panpina txikia, eta udaleko balkoitik izaten zen Zeledon Txikiren jardun hori, 2002 urtean esan dugu, neska txikiren gerorantz Edurne bihurtuko zen neska txikiren lehen agerpena izan zala. Pasatu dira urte batzuk, egia esan 2002tik 2026 urtean gaude, 2 hamarkada pasatu dira, eta ederra da ikustea 2 hamarkada horietan nola aldatu den guztia, eta nola barneratu dugun guztiok Zeledonekin batera Edurnere aritzea, eta Zeledon Txiki eta Edurneren hitzak jasotzeko prest gaude. Josu, aurrera. Hemen ditugu Aize Lauzirika eta Kain González, zorionak bioi, zer modu zaudete? Orain pizkatxo bat urduri, baina oso pozik. Aizea, ze moduzkoa izan da ibilbide hori egitea, txikiak ikustea, zure klasekiak, zure familia? Pizkatxo bat urduri, baina ondo. Oraindik egun luzea daukazue aurretik, baskaria egin behar duzue, gero, jolasak, ze plan daukazue gaurko? Entrevista gehiago, hori bai, gero jatera, gero paseillora, eta gero ja deskantzatxera. Aizea, Ekain, gaur zuek zarete protagonistak zuentzako baderako eguna. Aize, azken galdera zuetzat, norekin gogoratu zara? Ze beste lagunen bat etorri zaizu burura, ze oser etorri zaizu burura? Familia. Familiaren laguntza oso garrantzitsua egun hauetan, Aizea Lauzirika, berezia kuadrillakoa, Kain González los Desiguales kuadrillakoa, mila esker eta oso ondo pasa. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bortxe Zeledon Txiki eta Edurneren hitzak, eskerrik asko Josu, ederra zurekin hementxe Gasteizen Zeledon Txiki eta Edurneren jaitziera zuzenean bizitzea, une honetan 12:22 minutu, eta Gasteizen zuzeneko irudi hauxe Andre Maria Zuriaren plaza, umez bete zaigu, erraldoiak, buru handiak, dantzataldea, denetarik izan dugu hemen programan Gasteizko jai zoragarri hauek gaur umei eskainita, eta Euskal Herrian jai giroa eta jai usaina besteak beste, Euskal Telebistaren bidez jarraitu ahal izango duzue, bihar Donostiako aste nagusia hasiko da, kanjoikada izango da, eta etzi Zeledonen igoera horrekin Euskal Telebistan ikusgai izango dena bebai, Gasteizko Andre Maria Zuriaren jaiak amaituko dira. Gonbidatuta guztiak jaian parte hartzen, eta gure aldetik eskerrak emon, hortxe egon zaretelako, guretzat ederra beti zuek bestalde horretan izatea. Muxo handi bat, agur!